ekonomikoa aipatu dugu, politikoa ere aipa genezake, oso garai nahasiak ziren, UPN agintean zegoen Nafarroako jauregian, UPN agintea zegoen Iruñeko udaletxean, indarrean jarri zituzten zenbait debeku oztopatzeko udalaretoen erabilpena, horrek ere eduki zuen bere pisua, ez da, honetan guztian. Hori ezinbestekoa izan zen, nolabait gure helburuetako bat izan zen, areto handi bat izatea, Iruñeko mundu guztiak modu librean erabili ahal izateko. Eta horrek ere baldintzatu zuen guk operazio guzti hau hasiera batean beste pertsona baten izenean egin genuen, hain zuzen ere UPN-ren mamua eta boterea toki eta erakundeen ertz guztietan zegoelako. Horren agian arraroa sortatzen da halako horik, baina marko horrek baldintzatu zuen erabat. Kooperatiba bat zarete, ez dago nagusirik, denek berdin kobratzen duzu ez, zergatik? Ez genuelako nahi, enpresa izatea, esparru politikotik gatoz gu, eta gutako askok bildu gintuen nolabait militantzia esparru ezberdinetan lan egiteko horrek. Guk horizontaltasunean eta kontsentsu bidez hartutako erabakietan sinesten dugu ez bakarrik teorikoki. Guretzat, horrek oso indartsu bilakatu gaitu, ze nolabait lortu izan dugu taldearen inor kanpoan ez gelditzea. Edo agian batzutan horre gelditu da, baina denok bat egitea erabakiekin. Horrek lagundu digu momentu gogorretan eta horrek momentu honetan ere lagundu gaitu, ez? Nolabait komunitatea indartu duelako. Hortik abiatzen ginen enpresa, kakotxas artean, bat montatzeko asmoa genuenean. Kooperatiba formak horrek nolabait horizontaltasun hori gehien bermatzen duen estruktura eta forma legala da, ez? Horregatik aukeratu genuen kooperatiba. Gurea ez da kooperatiba bat montatzeko asmoa duen proiektu bat, baizik eta modu horizontalean funtzionatu nahi zuten pertsona batzuk, horretarako modu legal egokiena, ez? Nolabait hartu zutena. Eta hortaz gain gu etekin asmorik gabeko kooperatiba bat gara. Beraz, horrek esan nahi du, langileok garela kooperatibaren jabe. Bistan da, autoenplegutik baduela, militantziatik baduela, hain justu, asko giotelarik, militantziaren eredua gainbeheran dagoela. Ez da, horrek eragin dizuen aldaketarik somatu duzuen azken 10 urteotan? Eragin dugu pila bat, eta gure inguruari ere oso modu fuertean edo gordinan eragiten dionez, gu ere eragiten gaitu guk. Badakizu, guk beti maneiatzen dugula kontzeptu bat gure burua ulertzeko eta nolabait gure markaren izen gisa badela guk enpresa politikoaren alde egiten dugula lan. Horrek esan nahi du. Lana eta militantzia uztartzeko bide bat asmatu edo bide bat jorratu nahi izan duguna. Apurtzea nolabait militantzia klasikoaren paradigmatik, hau da, lana toki batean egiten duzula eta militantzia zure lan ordutegitatik kanpo egiten duzula, forma horri alde bat erdutzen nahi izan dugu eta dena uztartu. Horrek problema asko ditu, argi dago, baina hori indargune bat ere bada, bai egunerokotasunean, eta bai inoiz ez gelditzeko gauzak pentsatzen eta ate pila bat ireki dizkigu hain zuzen ere, zuk orain esan bezala, enpresa hildo ezberdinak ateratzeko, baina baita ere, imaginatzen ez genituen adioz liburuak argitaratzeko, edo hemen ekimenak egiteko.